Nor ote da? Hemen dago. Hemen dago mezua. Mezua zabaltzeko momentua. Hemen dago mezua. Eta orain, adituko ditugu mezuaren egilearen hitzak. Hementxe. Gurekin, Joseba Sarrionandia. Joseba Sarrionandiak idatzi du mezua Txalos Zaparra da Iruñean. Sariren mezua, Sarasate pasalekura. Eta Euskal Herri osora, Ilaski. Hitzak, mezua bialdu duelako. Ene bada. Joseba Sarrionandia, idazle, filologo. Benetan berezia, hoi garena, Ilaski. Berezia. Oso berezia. Euskalduntzearen, ikastolen, euskara batuaren, literaturaren, prentza idatziaren, irratiaren, telebistaren eta korrik askoren ondoren, azken 40 urteotako biziberritzearen ondoren, euskararen aldeko mugimendua egonkortuen egin dela esaten da. Normaltasunen alde aurrera pauso handiak egin eta normalitate moduko batean lasaiturik edo trabaturik gelditu dela euskaraz bizializateko asmo kolektiboa. Euskararen alde egitea normaltasunaren kontra egitea da oraindik. Aukerak eta maukerak egin behar izaten ditugu euskaraz bizi nahi dugunok. Belaunaldia daramatzagu beti gora elkartzen eta ekitan erresilientzia honetan goiti bera ezartzen zaizkigun lasaigarri kulturalak eta traba politikoak gainditzeko. Badugu motibo bat, badugu altxor partikular bat balio unibertsala duena. Ispilu batean bezala islatzen dela bizitza hizkuntzan. Hizkuntzan ikusten du bere burua edozein pertsonak zein komunitatek, oharkabean bada ere, eta hizkuntza kaltetua ispilu apurtua bezalagoa izaten da. Hizkuntza bat desagertzen denean, mundu guztia galtzen du, bizitza ikusteko eta azaltzeko modu berezi bat. Balioa du norberarena denean eta beste batzuena denean ere bai. Euskara beste hizkuntzak bezala altxor universal bada, denona delako, agortzen ez delako eta doainekoa delako. Denona da, dena privatizatzen ari den sasoian. Ez da agortzen, erabiliz gero, gauza gehienak erabiliz gero bota behar izaten diren egunetan. Eta doainik erabiltzen dugu, gehiena ordaindu behar izaten denean. Euskara noranahikoa da, baina gutako bakoitzaren baitan dago. Lapur altxorra baliz bezala edukiko dugu zulo ilunen batetan eskutaturik, konturatzen zara goizetan ohetik jeikitzean ez tanta gozo bat bezala senti dezakezula Espainetan,